Bai, edertu. Bueno, barrazkion guztiari eta eskerrik asko etortzearen, gaur gai bakarra dekogu. Bai, Errota Fundazioaren hitzarmenen onarpena, bale? Hemen apurtxo bete kontestuan jartzearen, esatea legegintzaldi berri honetan, Errotako udalen foroa martxan jartzeko 2023ko irailaren 14an batu ginela, bai? Beste gai batzuen artean kuotan inguruan izan berra, bertan dekotakta eta horren inguruan aipatzen zen egin arte. Dino Errota kuota 3 euro biztanleko ordain duten egon gara, arre guzti, eta hori proposamena zehatza da 3 pasatzea, bai? Gero, literal irakurtzen dut, urteko hitzarmena, urte bukaeran bidaliko da udal guztietara, hauze da, hemen dekogune, eta gero eskaira gutun bat aginduko da. Eta eskatzen da, mesedez, aldean neurrian, udalek diru kontuek eurek errestasuna emoteko kudeatzeko, urtarriaren onartzea eta hau ordainketa bideratzea. Orduan, aipatutako dokumentu bi hauek, bai eskutitza bai hitzarmena da, helaraz jatsu esanak, eskutitzen fijatu basarie, taula baten kalkuluak ondo eginda zehazten direz, alde batetik dauz biztanen kopurua, 2022koa, bale? Ez da, momentu honetan dekogune, 2022koa, eta gero beste bi kontzeptu desberdin dauz. Langile berriaren urteko kuota, bigarren langile bat dagoelako lanean Errotan, iratzegaz batera, beste pertsona bat sartuko da iratzen ordez, baina, bueno, hau sartu zanean beragaz batera, bikide izin direz, eta gero Errota kuota berea, bale? Lehenengoko adire 8.256,54 euro, eta Errota kuotana 12.557,50. Hauen batuketa, bada, udal kuota osoa. 20.683,84 euro. Bale? Eta hori da, zehatz mehatz agertzen dana hitzarmenean. Ez dakite, beharrezkoa izango da hitzarmena bera irakurtzea, guruzu irakurtzea, ez da, bueno, aipatzen da hori, kantidade hori, zein dan sedea, hitzarmen iraupena, 2024-2027 izango dela, eta urteko ordainketa kuotak izango direzela hori, urtea ziren, urtarrian, 2024, 25-26 eta 27ko urtarrian. Egunero, urtero eguneratuko direz, Eustatek argitaratutako datuak kontutan hartuta, eta, bueno, berezitasuna da 2024ko hau, direzela 2022ko datuak, eta honan zehaztute dagoen modure. Eta hau zera gitze gora bera, bai, zedea da, hitzarmen hau sinatzen duen udalak, Arratiako garapen sozioekonomikoaren alde lan egitea sustatzen duela. Ez dakite, azalpen gehiagorik behar dugu, ez. Bueno, gauen dagokigune da, alkateari, hitzarmena sinatzeko ahalmena emotea. Bale, orduan hori da, boskatu behar dugune. Boskatuta, gero segiduen kudeatuko da, lehenengo boskatuengo dugu, aldeko boska. Bale, hau baitez onartu da, eta hau zeia sinatuta aginduta, bier bertan, zeholan eskatzen dozko bai. Mesedez, bier bertan ingo da ordainketa eta zuzenduko jaki. Eta hori zera gaurko puntu bakar, ez dakite. Printzipioz gurengoko pleno, ohiko izango da, zazpirako, bale? Etxailak zazpirako dituko jatzu. Bale? Eskerrik asko guztioi.